deitzen duguna itxas artea. Badozuzaren itxas artea. Hemen miarritzen gira eta zer badugu miarritzen badugu itxasua badugu ondartza. Eta uraren eta lujaren artean badugu leku bai deitzen dena itxas artea. Eta hori ezagutzen duzu eta da nik egiten ziste, ezagutzen duzu basta lekoa, la plaz, lor de la mer, konezen. Alors, il y a même un aroca, et un poutoua. Poutoua, c'est une tasse ouras, une tasse mettez en guillet, ou à une équipe, et un poutoua, c'est un basilier animalier. Et avec vous, les animaliers battent sous le carré des coups. Alors, bien de souhait, Yakin, il y a un charter, m'a dit, ou à une âne, ou à une âne, diotsenité aroca, diotsenité poutoua, mais une âne animalier, et bien, ou chaya douté, et un technique. Batzu badute ongi ekoiteko eta ongi lotzeko. Alors lehenik, familia bat ikusko dugu, deitzen dena ekinodermia. Hori berezi bat da, zaila da, baina nahiago dut zuek gauzak ikustea eta unkitzea. Alors hemen behitugu hiru animale. Behitugu... Zer da animale hori? C'est un oursin, mais il y a un oursin qui est itxas tripua, itxas lakatza. Alors, deitzen dugu hola. Alors, itxas lakatza. Alors, animale hori errondada, baditu xistak, luziak eta tikiak. Alors, sorostuak dire. Alors, ongi dire, ongi badesteku. Zer eta batzutan, arrainak edo garamaroa. Edo batzutan itxas izaha etortzen da eta jan nahi du animale hori. Baina babesteko baditu xista. Gero, arroketan mugitzeko baditu bentosak, levantuz. Arroketan ongi ibiltzeko, alor ikusiko dituzue, gero bentosak sortuko ditu. Eta hemen badu ago bat. Moko baten itxura du, komen petilek. Eta hori esker, eta hori esker algak idaten alditu. Hala, hori jazen alduzue eta begiratzen. Tinkatu gabe, zapatu gabe. Alor hemen baduzue itxas lakatza. Gero hemen badugu animare berezi bat. Le konkom de mer, deitzen dugu itxas barea edo itxas luzokera. Alor itxas luzokera hartzen alduzue. Unkitzen alduzue, gogorra da, eta uraz betea da. Hala. Hala, animale hori biziki importantea da. Zeren eta, begira zazue, hemen badugu zatozte ikusi. Zatozte ikusi da. Hemen baduzue itxas bare bat, eta zer egiten ari da? Jaten ari du. Jaten ari da, alor. Alor, zer egiten du? Badu teknika bat jateko. Badu ago bat eta ipurdi bat, gu bezala. Area edo ondara hartzen du bere tripa, hartzen du, eta zerreiten du, ebe zikinkeriak hartzen ditu. Animari hori zikinkeriak jaten ditu, eta hori esker gure area beti garbia da, ulertu duzu. Eta gero zerreiten du, area kanporatzen du. Alor, ipranzal, inetuazik eduzu, ilanj, eta gero, hop, kanporatzen du area. Hori esker, gure area beti garbian. Hala. Hala hemen behitu ere bantosa, eta behitu agoa, eta hori esker. Gitzen aldu zuen. Area hartu du, eta jaten ari da. Hala. Eta gero badugu beste animale bat. Zatozte... Beste bat badugu? Bai. Etortzen aldu, etortzen aldu. Eta hemen badugu beste animale bat. Hala, emeki hartu, emeki. Hala, mila esker. Eta gero hemen badugu beste animale bat. Zagutzen duzu animale hori? Itxas izarra. Eta itxas izarra zenbat beso ditu? Iru. Iru beso? Lau. Bat, bi, iru, lau, bost. Gero hemen behitu, xistak, gogorrak eta lodiak. Hori esker, karamaroa, arraina, elte jatena, ez dute hausigitzena. Hori esker, babestu gara. Gero hemen behitu, bertzealdean, bentosak.
Nexusaren bentosak, bantuz, bentosak, hori esker, ahoketan ibiltzen da, eta bere janaria harrapatzen da. Hilda? Ez da hilda, animari guziak bizi gira, bai. Eta emeki egin behar dugu, begira, bizi da, gure... Alor, denek bizi da, emugitzen ari dira, begira, hap, itxaslakatza, bere bentosak sortu dira. Gusten duzu? Hala, tipi-tipiak. Eta gure itxas izara, bizia da. Alo, ikusiko duzue, hemen badu silo bat. Moko bat da, xori bat bezala, hori esker bere janaria harrapatzen du, baina teknika bat badu jateko. Guk hartzen dugu janaria eta agoan emaiten dugu, eta gero, hap, tripan sortzen da. Ebe animale hori zer egiten du, bere tripa sortzen du, agotik. Bere tripa edo bere tripa janarean gainean kokatzen da, emaiten da. Jaten du eta gero, hop, berriz bere janaria hartzen du. Egin ez zuen, bentosa, sortzen da. Eta gure itxas izan, mutzen du. Eta hemen da dugu, bere agoa. Hala, hartuko duzue, begiratu eta gero berriz emaiten duzue leku hartan. Hala. Hala, hemen da dugu, gure itxas izara, hemengo itxas izara miarritzen, bidartzen edo ezakin miarritzen zizte, miarritzen bai? Bai. Udenetarik, ebe bat duzue, holako itxas izarrak. Hala, hori lehen familia, alor, haiek politak dire, baina kasu egin behar duzue. Zen eta oinez ibiltzen giren ean, tapatzen aldugu eta... Badaura. Militen dugu, bai, badaura. Gero, hemen ikusiko dugu bertze familia bat. Zatozte. Hemen da ditugu krustazioa, ezagutzen dituzue, iskirak eta karamaroa. Alor badute gauzak berdinak, ez dute itxura berdina, baina gauzak pixkat berdinak. Nahi dituzte antenak, bi, pare bat, gero bai dute patak. Alor zenbat bat da, bat, bi, iru, lau. Lau pare, sortzi patak. Hemen behitu mandibulak, eta hemen zer dire? Pentsak. Zer egiteko? Pentsak, bai. Pintzatzeko, eta tinkatzeko bere janaria, edo dena ikatzeko. Eta hemen badute begia eta agoa. Alor bere pentsakin janaria rapatzen du, ikatzen, eta gero diaten. Alor hemen badute oskoil bat, zinuka rapaz, eta oskoila hilabaitero aldatzen du. Ugartzen duzu? Aldatzen du bere oskoila. Eta hilabetero, baina hilargiarekin da, pixka komplikatua da, baina antzu hilabetero bere oskoila aldatzen du. Hemen bat... Nola? Gorria. Bere kolorea da. Hemen azkia? Ez. Biki. Hora egiten aluzu, hemen ikusten dugu bere agoa, hemen bere tripa, eta hemen pentsak. Hop, kasu egin behar da, zin eta argizkutsua gire. Ados? Dangero. Landierosak. Landierosak, bai, argizkutsuak edo landierosak. Zenta aldo pintzatu. Bai, pintzatu eta min egiten. Hala gure postazioa. Hemen gero bat dugu arraina bat. Daitzen dugu... Mila haina, zer da mila? La lan. Alor eman dugu, la sol. Alor, mila haina, normalki, arearen edo ondaren kolorea dugu. Zer egiteko? Iten duzue kaskas, zer egiten duzue? Kukutzeko edo gordetzeko. Hori esker, bertzean arainak, edo jagoak, edo karamaroa, ez dute ikusten gure arain mila, eta hori esker behar. Zabaltzen ari da, handitzen ari da, eta hori ikusten da, arearen erdien. Baina. Badu bere agoa, hemen, bere bi begi, eta bere begiekin, dena ikusten du gainean. Ikusten du bere etxaiak, bere janaria, hop, badakara maro bat, hop, bortzen da, hori esker, beti ongi ikusten du. Eta gu batzutan oinez ibiltzen gira. Eta zer egiten dugu gure zangoarekin, edo jotzen eta bere begiak arek ikusten dugu, hap, joaiten da, eta hori esker. Ez du estriporik, eta hemen baditu bi egal.
Alors, xuriak badute egalak segiteko. Egaltzeko, eta hemen haiek igiritzeko. Hop, egiten badute bi egal, eta hemen badute guztanen badute egal bat antzinatzeko. Hala, hemen gure arrain da. Baina badugu, hemen miarritzen bertze arrain bat. Egaz ez zuen deitzen dugu, alor ez dut hartu zen eta, bon, pixka bat arriskutsua da, deitzen dugu, xadiroi xuria, edo la vive. Alor, arrain hori arriskutsua da, zen eta, batzutan ezertatzen duzu edo joetzen ziste guainetan, eta arek, ebe, arrain mina bezala kolorea du, bez kolorea, arearen bezala edo ondajaren bezala, eta arek ere bere gorputzorokora sartzen du arean. Baina badu zerbait, bizkarrian. Badu ze ideea bat? Bai, badu xista bat, xistatzeko biziki usorostua da. Eta hori, kaso egin behar duzue, ez gainean nezibetzea zen, eta biziki men egiten du. Alor, guk, langileak, narritzeko langileak, behiten gira batzutan arruketan, alor baduko teknika bat, begune oinez ziutzen girenean, gure zangoa edo gure... Oina, behatzak? Behatzak, behatzak. Arian txartzen gira eta emeki biten dira, hola egiten dugu. Eta hori esker, ebe Xabi Roy xuria edo gure arrainia ez dugu zapatzen edo ez dugu istripurik egaleko, bizkarreko egara erekin. Non duz ista hori behar? Hemen, erretian badu. Ez da ikusten. Biziki elodia da eta biziki gogorra da. Alor, animaliak politak dire, baina batzuek, arriskutsuak. Eta bukatzeko, alor hemen da dugu norbait, ez zela gomidatua egun, baina hartu dut ahia goizean, eta be azpian zen, gure karakoila. Alor ez dugu fitxe egin, baina bon, be muskuilo bat da, karakoila bezala, hap, bat du bere etxean, bere bizkarrian, eta karakoila... Lurako karakoila bezala, be arroketan ebiltzen da, apla, lotzen da, ap, eta atea etxiko du. Usten duzue, badu ate bat, eta ap, bere etxea, ap, etxiko du. Atea bat bezala. Alor hori esker ura hartzen du barnean, eta egoiten alda hori sei ordu. Ezen eta marea sei ordu irauten baitu. Eta hemen badugu animale bat, zegoetzen duzue animale hori. Hora uste dugu landare bat dela, baina animale bat da. Zegoetzen da? Ez. Zegoetzen duzue Nemo? Bai. Eta Nemo, zer da beritxea? Animora? Eta antakul, baina antzagire. Ina Nemoan, animona. Eta hori, animale hori, polita da egia da? Baina, landirosa da. Zertako, zer eta behitu, zertak behira. Eta batzutan butoinak baitugu eskuetan edo aguaren inguruan. Alor batzutan arroketan ibiltzen gira gure lagunekin, martxoian eta gero etortzen da krakada, berdu? Krakada egin. Zer egin bai, anemona. Zer egin behar da krakada hartu entzin? Eskoak garbitu. Zeren eta zer egiten dugu batzutan gure eskoarekin ebe hori ungitzen dugu, ikusten duzu tantakulak edo bere hileak lotzen dire, eta osoinduak dire. Alor, batzutan ez dugu ongi ikusten, ez dugu sendatzen, baina jaten dugunean, gero bat ditugu mikroboak edo butoinak. Alor, kaso egin behar duzue animonak ekin politak dire, baina ez duzue ungitu behar. Alor, ikusten duzue bere besoak. Alor, bere besoak arriskutsuak dire, baina jateko ongi dezen eta behuainetan putzuetan egoiten dire, eta huainekin bere janaria etortzen da, eta be iskira bat edo karamaro bat ahapatzen aldu, gero hap, hartzen du bere janaria, eta hemen badu bere tripa, bere agoa. Alor, ahri batekin, bere zangoarekin lotzen da ahri batean, ikusten duzue, badu, bentosa bat. Eta bere zangoa bentosa bat da, eta hori esker hor, mugitzen alda. Hala, hemen dugu kinider familia. Hala, hemen ikusti dugu ekinider moa, ahaina, justazioa, kinideroa, hori
pixka bat komplikatua da, baina nahiago dut gauzak horretzen horretu behar duzue, batzuek politak gire, batzuek arriskutsuak. Bai, ateratzen dugu ikusten duzue, bera antena. Hala, eta bukatzeko, udan, miarritzen badire, marmokak. Zer dire marmokak, leme duz, alor marmokak, kaso egin behar duzue, zer eta arriskutsuak dire, familia bera dire, alor ez duzue behar unkitu, unkitzen behin bat duzue, hartzen duzue xaboina, ura, eta zer egin behar duzue, garbitu. Alor animale horiek bizitzen dire, kaso egin behar duzue, zue lagunekin, zuen burasoekin, hartzen alduzu animaleak, eta gero zer egiten dugu, emeki leku bertan emaiten dugu. Ados? Ebe hori da titi bat, eta deus bat. Nuk bat ditutan itz olako nire. Zure etxea? Ando, so benik ere behitu guan.